Kaixo, nahi ungetorria gaurko bideora. E, gaur ez tutorial bat egingo, gaur e, asko gusten zeiten gauza bat iburu zitzen goizuet. Eta ze gustaren zeit horren beste, bueno, pues, batzuk jakin gozu bezala, kaizeko karnabala. Kaizeko karnabalaren txapelketa, e, urtarriaren bederatzean hasiko da, oza, eau e, grabatzen nagonetik bi egun edara, vale? eta hilabetez, e, pues, egon godia e, kantatzen eta hori Eta, bueno, bani ontara zaletu nintzen, ean ja, orain dela urtepila pila bat, e, zaletu nintzen klipak ikusten ditulako, eta esaten nintzen, zer da, zer dau, eta zin nintzen gero ez da gehiago sartzen, ez? Pentsatu eta egitea bideo bat, zeinan erakutsiko izu da, nahi balin bat nola sartu zaitezketen, e, ba hori karnabala ez? E, nun ikusi ez zuen zuzenean, e, ze, ze bestelako e, web edo ze bestelako kontu ezagutu behar dut ez? Eta bueno, hortaz izan goa bideau. Lehenengoa Onda kaizeko kadiz, Onda e, irrati telebista, vale? Eta bertan, emango dituzte e, ba, guztiak. E, zuzenen ikusi egitezke saio guztiak hemen. Eta, bueno, jende gehienak hemen ikusten du. E, esan txata basura totala da, ez sartu txatean, e, nahi jarraitu jende gehienak jarraitzen du, orain arte jarraitu izan du, ez dakit aurten aldatu orain arte jarraitu izan du Twitter bidez. Eta bertan erabiltzen da entraola, izaten da, koak, urtea, eta gero, e, azieran, p-bat, p-bi, p-iru, pelau, e, nahi du, gero, C ze bat C bi z-iru, e, gero, s-bat, ese s-bi, e, finalak eta, finalean, jartzen da, e, koak, e, urtea, eta final eta horrela enteratu zaitezkete pues jendea ze komentatzen duen ta guztiri. Oso bizi egoten da, egia esan, eta, bueno, orain berezitasunak. Jendeak esan dezake. Claro, ni finala ikusiko finalean daudelako onenak, bai, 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 finala ikusten dugu, baino e, e oso berezia, bereziki ez hartzen zaudenean, le lengo le lengo fasean, vale, preliminarretan e, aurkezten du talde bakoitzak, egun da inguru izango dira aurten, e, bere, bere repertoria, ez? Bere zertaz doan, e, ba, pixka bat bere rolloa, ez? Bere urte horretako rolloa. Eta hori oso bere izaten da. Baina gainera, preliminarek daukate xerma berezi bat, ez daudelako bakarrik ondo kantatzen dutenak. <laughs> Dago, joera bat, oso ondia, zabor e, oso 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 handiak e, ateratzeko eta eta neri bereziki asko divertitzen dit. Neri eta Twitterreko jende askori asko divertitzen dit. De hecho, e, Twitter oso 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 e, bere egoten da zabor mm, handiko egun horietan, ez? Eta e, orduan e, gustatu bat zaizue edo ikusi nahi balin bat zaizue edo berrikusi nahi balin bat zerbait, bueno, daude, daude modu ezberdinak. Bat, e, bideak ikustea ondaka izen, bigarrena, bueno, hau komplikatu eman dezake baino espotik, espotikai.com jarrita hau agartuko zaizue. Espotikai.com eh, jarrita eh, hau agartuko zaizue eta obviamente, pues, eh, referentzia egiten dio E, ba, musika streaming bidez entzuteko plataforma ezagun bati. Eta, pues da, e, karnavaleko e, CD-ak ba, entzuteko e, modu bat, ez? Hemen prinzipio, zulertua da daukadan aurten jarriko ituzte saioak. Orduan, saioaren ostean, espotikain entzungo ez pues, ez dakit, guztatu zait, zati hau, eta nahez berri zentzun, pues, hemen eukiko ze daukera. Horia, bat. Se ha llevado a Cristian Ostean e, Twitchen no, normalmente Twitchen hizo tenda había e, en YouTube ni en Google bueno Oribe dirá tú se ha llevado a Cristian Ostean se ha llevado a Cristian Ostean en casa de Tari Gratsuk y e, te dute el tercer tiempo el tercer tiempo es un litro de qué repaso gamberroa vale Gordon el tercer tiempo pues y cursico esto de y e, cursico esto de casa de Tari va crónica de dejar y cosas si tú sabes a pues hori, ba, itzaiten pixka bat, bai alde batetik ondo, baina baita ere, ba, pixka bat, ba, gauza kurioso ez, eta guzti hori ez. Gero, e, karnaval dago. E, karnaval kosazek e, dauka Twitter kontua, dauka e, Twitch kontua, dauka Instagram kontua, eta da, basikamente, memegile bat. E, da, karnavaleko memegilea nola izateko. E, zaborra hartzen du, e, baina baita ere hartzen ditu momentu historikoak, e, nire ustez, karnavalaren inguruan barre egiteko bastante, bastante e, leku guaiada. Asko guztatzen zait niri karnavalko zazirak eta e, agian ikusiko zen duten, baina nire, nire timelinean ia beti egoten da, e, eta eta uste txapelketa garaian orain ikan eta gehiago egongo dela. Eurduan hori karnavalko zazirak eh, esan behar dut, eh, eh <laughs> ez momentua ez. Baina, bai, bai. <laughs> eh, behin, grabatu nun, horiretan, e, eh, bueno, er, e, eh, etortzen dira karnabaleko agrupazioak e, eh, eta lasartera. Eta horiretan kalean e, eh, intzutenak in dozio bat. Eta grabatu nun, eta eh, zabalduzun, zabalduzun bere zaretan, Esta, institú un comentario curioso, va, haz que con, y con ni tu, en el canal batean, señal de ceuden, e, ni cerrar aquí. E, Prenchaurreco, rico e, Erico Feste, taco, goza, etc. De repente, carnaval, esta, se va a un piscado, flipazo, en plan... Se mm, pasa a tunda, pero nekin. Bueno, pues, pero chenón, nekin, pasa a tunda, ni naisela, vale. Tengo e, eso. Esta, esa, bastante, un curioso, y son tan eh Eta, por cierto, es super kuriosoa, porque e, de repente bete zitzaidan e, jarraitza ditan, no? zan e, plan, mm, bazen egin ez behitea, tio, ni o sea, e, etortzen zaten grabatuko zaituzte, baino gainontzekoan, pues, poca cosa. Ta hori, e hori ere bizipena, vale? E, hori. Gero, letrak jakin nahi behituzue, obeto nahi behituzue entzun letrak, letras desde el paraíso dago, ¿vale? Blog hau, e, letras desde el paraíso, pues, e, jartza e, bueno, pues, letrak, ¿vale? O sea, e, separatuta, e, letrak, pues, irakurtzeko eta E, Piskat hau ideaz da, ¿vale? O sea, ez dia guztiz esaktoak, Eta orduan, e, ba, batzutan pixkat burua jotentzaio, baino oso guai dago, ba, ez ba igual ez ba ez du zerbait ondo ulertu da alakoa eta esaten dezu denaiet e, pixka bat tal vale. hau da karnavala konkursoa vale? koak baina ez dago koak bakarrik koak da ofiziala vale? baina gero daude ilegalak behitzen dianak e, ilegalak dia kalera batzutan prestaketarekin, batzutan prestaketari gabe, ateratzen dian e, jendea. E, normalean, esaten da, e, konkursoan agian, dagola e, maila altuagoa, edo, bueno, e, elaboratuagoak izaten dian, la letrak eta guzti hori, edo ez, e, oza, landuagoak izaten diala, bazke, azkenean, eh, sari bat dago, eta, pues, jendeak sari irabazten nahi du, eta orduan, pues, landu ez, bez? Kaleaz dihoa hortaz. Kalea dihoa gauzak esateaz. Lotxagabeagoa da. Punkiagoa. E, eh, mamarratxoagoa. E, eh, ez berdina. Bueno, e, eh, claro, konkursoko jendea gero kalea dihoa baitare, baina badaude talde batzuk espezifikoki kalean. eh, kalean atrako vale? E, eta kaleak dauka representante goren bat e, YouTube-en. Pingu man lero malau. Pingu malau da kalearen erreportaria. Pingu man lero gita ditu gauza asko karnavalean baino, en plan, asko, o sea, asko. Eta eta neretzako da erreferente total, o sea, ezagutu behar dezuena. E, claro, kalea azten da, txapelketa bukatuta gero, vale? Orduan, eh, a behiratuko Eh, vale, e, orduan, finale izango da, otxalearen bederatzean. E, orduan, otxalearen amarretik aurrera, hasiko tia, kalean gauzak egiten. E, eta, batzak, eta amaikan edo amabian, hasiko jaia bideak... Eh, barrulatzen, ez? eta pingunman e, da referente oso ondia kalekoa, e, grabatzen du pila bat, ba, osea, zinat, barbario bat e, grabatzen du. eta gainera separatzen ditu. Eri asko usta den zait. Kalean, e, agrupazio asko ateratzen dira, tale asko ateratzen dira, maion eri bereziki bi guztatzen zaizkit. Hara, asko esan ditzazke, baina bi esango goitut, pues, porque bi horiek bereziak dian niretzako. La comparsa rara. E, la comparsa rara asko guztatzen zait, oso, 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 oso kinkiak dira, e, eta edo neri grazia asko iten diate. La konparsa rara, neri e, gania gutxi dira, e, dituzte, esan behar dituztenak eta gehiago, de, neri asko uste den zait. Kai woman. E, kai nire herria etorizian, mm, e, de e ateran argazkio berekin, en plan, fan, e, eta asko gustatzen zaiten talde bada. Gainera, e, bertako egile batek e, egin du liburu bat, gai guen mandaitzen dena baitare, eta eta hori, ba, pues, daukazu irakurtzeko. E, ez dut esan, baino dago e, literatura pila bat karnavalen inguruan daude, E, analiziak eta, bueno, tipo, azterketak eta e, saiakera eta horrela, Baina gero dago novela pila bat, karnavala inguruan, eta horrela. Eh, asko dago, ose, da, da pasada bat, eh, zen eh, karnavalari buruz. Eh, neri talde hau irutzen zait, super ezinbestekoa Eh, eta oso oso, oso oso, oso, fan. Oso fan. Bale. hau ekizan goliake, erreferentzia la, oinarrizkoa. Gero di pertsonalki gustatzen zaiten kanal bat da E, e, karnaval e, Carnaval Geographic, baino ba, baitare egiten du pingumanek egiten duenaren antzeko zerbait, ez? Kalean ematen da gauza bat, bereziki kalean ematen da, neiz eta txapelketa doka, baino kalean da ezaguna, romantzeroa egiten dana, bale? romanzeroa da, e, olako, mobi errezitatu e, bat, bale? Zeinan, e, bilerroka zoazen e, e rimatzen, ez? Eta, zoaz, e, oza, testu guztia da, errezitatua eta errimatua. E, ez da improvisatua, e, baino, baina bai oso guai dago. Neri asko uste den zait, hombre, gau, <laughs> teknika, bale? Gero, gero, batzuk mierda kantatute dute, eta, oza, mierda rezitatzen dute, eta beste batzuk oso guai daude, hori ja, pues, depende. Depende bako izaren gaitasuna eta guzti hori ez. E, eta hor, e, anamagalian ez, da, benda gona, anamagalian ez neri eh, azken urtetan asko gustatu zaiteen pertsona bada. Eh, eta hori, ba, horiek izango liake, momentu honetan okurritzen zaizkiten gomendioak zuei emateko eh, karnavalaren inguruan. Gero, bi ekstra jarriko itut, gulertuko ez zergatik handian ekstra, bat, kanal honetan bertan daukazu, eh, Deitzen da, eh, bi kolorete ezagutuko aiz, ez, kaizeko karnavala eh, euskaraz, 2019an grabatu genun eh, nik eta eh, lagun batek Ibanek eh, podcast bat berez gure asmoa zen hm, hainbat saio grabatzea, ez dian hainbat saio grabatu, bat bakarri grabatu genuen. E, eh, Baina, bueno, pues, hori hau kazuean. Eh, e, eh, orduan, hori, bikolorete podcasta, eta gero, hemen, bi eh, e, mila eta hori egin genuen, berdin eh, baitare, ibanek eta nik, e, eh, saio bat, Eh, ahi, hemen ikusten da, daukadala moztua. Eh, hori, egin genuen saio bat, eh, bueno, bideoa grabatu genuen, gure folklorea hitzen daren kanalean, eh, jarriko izkizuet behian ez guztiak, eh? Eta hori, ba, e, gunola iritsi ginen karnabalera, eta, bueno, ba, zer dan karnabala guretzako, eta pixka bat gauza eh, hori ez zitzaiten. Azken gauza bezala, E, karnavala gustatu bat zaizue edo gustatzen bat zaizue, eta gipuzkoakoak bat zeate edo gipuzkoatik gertu ibili bat zaitezkete, e, txirigoteroak taldea, bueno, txirigoteroak e, perfilago Instagramen eta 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 Twitteren, Jende honek e, urtero egiten du e, karnavaleko karnabaleko jaialdi bat, orduan, ekartza dituzte, kaizeko e, artistak, kaizeko taleak, Euskal Herriera, hori kasu honetan. Eta e, aliberean, lasartera ere etortzen dira. Orduan, pues hori, ba, enteratu nahi balin bazue zeintzuk etorriko dian, eta azte fetxeatan etorriko dian, eta guzti hori, pues, jarraitu. Eta gero, e, bauka ere, WhatsAppeko talde bat, orduan, idazten bai azue txirigoteroak, bai, bai Instagram ez edo bai, e, pues, O bai Instagram ez da, bai Twitter ez, pues, pentsatzen dut esango izu betela. E, nola sartu WhatsAppera? Eta hau izan da, nire repasoa, ba, pixka bat, e, inguruko gida bat egiteko edo ez. E, nun ikusi izak ezuen, e, nola jarraitu, eta bar. E, ea guztetan zaizuen. Eta honekin animatzen bali bazete karnavala jarraitzera, ba, superpozik egia san. Eta bestela, ba, bueno, bat zingotzaia saiatu beha saiatu gea, e, Euskal Herriak ekartzen. Hale ba, onda izan!